Arrasate, hauxe nahiaren geltokia gaurkoan. Maite dugun herria eraikitzeko nahiak eta desioak bildu ditu nahiak. Gure herriaren etorkizuna gaurdanik irudikatzen duen aurrak. Euskaratik eta euskaraz eraikitako herria izatea da gure nahia. Hezkuntza sistema publiko eta burujabea duen herria da gure nahia. Herritar orok osasun zerbitzu duin eta kalitatezkoa izatea da gure nahia. Elkar zainduko duen eta bizitzak erdigunean jarriko dituen herria da gure nahia. Tokiko merkataritza bultzatuko duen herria izatea da gure nahia.